Guraso batek bere seme alabak Larramendi ikastolara bidaltzen duenean, bere kezka importantea zera da. Bueno, eta nere seme alabak nola prestatuko ditut etorkizunerako. Irakaskuntza tradizionalak, akademikoak, hau da, ezagutzaren transmisioa, piruletan eta zientzietan dauden bezala eraikita dauden ezagutza horiek transmititzea ez da nahiko. Gero eta gehiago hitz egiten da oinarrizko konpetentziak behar dituela pertsona batek bizitzako ibilbide hori ahalik eta garantia onenekin egin ahal izateko. Eta zein dira oinarrizko konpetentzia horiek? Ba, ikasten eta pentsatzen ikastea, elkarrekin bizitzen jakitea, ondo komunikatzen jakitea, norbera izatea eta egiten eta ekiten jakitea. Larramendi ikastolak hezkuntza eredu propioa eta garatua dauka. Eta Larramendi ikastolaren hezkuntza ereduaren ardatza, bihotza, hizkuntza proiektua da. Hizkuntza proiektua euskeratik abiatuta, euskeratik eleaniztasunera. Hezkuntzaren funtzio nagusitariko bat pertsona osoaren garapena lortzea da. Eta, badakigu bizitzako lehenengo urteek horretan daukaten garrantzia handia dela. Beraz, guraso eta gure aldetik daukagun lana handiek dire. Haurraren garapena behatzeko eskala batzuk sortuko ditugu. Eskala hauek 2, 3, 4 eta 5 urteko adinetarako pentsatuta daude. Haurraren garapen osoa txertatzeko, beste alde batetik haur bakoitzaren egoera diagnostikatzeko, eta gurasoekin elkartzen garenean, seme-alaben garapen inguruan, lankidetza bideak adosteko, eta azkenik, gelako dinamika orokorra eta haur bakoitzaren ikaskuntza prozesu pertsonalizatu bat egin ahal izateko. Ikasleen elkarbizitza ere bereziki zaintzen dugu gure ikastolan, ikasleen ongizatea bermatzeko. Kiba jazarpenaren aurkako programa bat da eta iaz martxan jarri genuen ikastolan. Aurten, maila guztietan inplantatu dugu lehen hezkuntzan eta gainera ikasleen jarraipena egiten dugu eta ikasle berriak egoera horretan egon ezkero hauekin ere lantzen da konponbidea bilatzeko modua. Sentsibilizazio tailerrak egiten ari gara bai gurasoekin bai ikasleekin, batez ere sare sozialen erabilera egokia bermatzeko. Batxilergoan emango dugu beste salto bat, eta da erronka bidezko irakaskuntza. Erronka horiek ez direla diziplina bakar batekoak, baizik eta diziplina artekoak. Orduan edukiko ditugu hor irakasle bat baino gehiago elkarrekin lanean, 3 egunetako erronkak bideratzen. Irakasleak zer nolako rola eduki behar du gela barruan, eta ez bakardadean, baizik eta hezkuntza komunidade moduan, ez? Irakasleen arteko diseinuak eta gelaratzeak eta behaketak haien artean eta feedbacka klabea da hobekuntza egonkor bat bideratzeko. Importante izango da baita ere Larramendi ikastolan, eskolaren eta familiaren arteko lankidetza eta ahal degun neurrian baita ere gizartean badakigu, ikuspegi desberdina daudela, baina gure inguruneko gizartean baita ere aurkitzea, gure inguruan, bai kultura esparruan edo beste esparru batzuetan mungia aldean aurkitzen ditugun, kultur eragile guztiekin batera lankidetzan aritzea. A. Zi. Geu. Gaz. Hazi geu gaz. Aupa Larramendi ikastola!